Baiara elkarteak antolatuta enpresen nazioartekotzeari buruzko saioa egin dute duela gutxi Arrasaten. Sektore ezberdinetan liderrak diren erakunde eta enpresa ezberdinak gonbidatu dituzte eurek gauzak nola egiten dituzten jakiteko asmoz. Gonbidatuen artean izan da Baiarako bat Ulma Construction eta bertako gerente hartuko dugu gaur berbagai saioan. Mila 1961 batean, Talleres Ulma Sociedad Cooperativa Industrial sortu zen Oñatin. Enbalajerako makinak ekoizten zituen. 2 urtera, GEIP izeneko aldamioak erabiltzen hasi zen, eraikuntzaren industrian lehen urratsak emanez horrela. Ondorengo urteetan, salmenta sarea eta ekoizpen planta handituz joan zen, eta 1976an nazioartekotze prozesua hasi zuen. 1988an Ulma taldea sortu zen, eta gaur egun Ulma Constructionek eta beste 8 negoziok osatzen dute taldea. Aito Raiastui, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Duela hilabete eskas, Baiara elkarteak antolatutako enpresen nazioartekotzeari buruzko topaketan parte hartu zenuen, zer moduz? Ondo sentitu ginen, egiz esan. Etzan jente askoik etorri, baina ondo ginen, guztua ginen. Egungo egoera nahasia zein den ikusirik, nazioartekotzea da kezkaiturri nagusietako bat uneotan? Bueno, egia esan, kezkaiturria ez da guretako lana da. Hau da, gu aspaldia zeginan nazioarteko mundu hontan, eta egia esan guretako eguneko lana da. Hau da, gure negozioaren parte handi bat nazioartean egiten dugu, aspaldidanik. Beraz, geure lana da, ez da kezka bat, egia esan, jaiko eskerrak, bere momentuan genuen, eta oin, ondo dakigu, nazioartean. Edozein kasutan, suposatzen dut, ziurgabetasuna tarteko alerta piztuko dela, ez da? Bai, hori hola da. Hori hola da, eta, gaur egun, egunero entzuten ditugun gauzekin, egia esan oto atentu behar geha, eta, mehatxu bastante daude, ez dakigu zertan gauzatuko dian, egia esan, egun batien gauza bat da, eta beste batien beste bat, baina, guk gehien bat, estatu batuetan, baina ez bakarrik, baina estatu batuetan nahiko inbertzio handiak inda dauzkagu, eta guretako merkatu garrantzitsua da, eta hortik, produktu hortatik, badukagu mehatxu puntu bat, eta, atentu merra. Baiara elkarteak antolatutako topaketa horri referentzia eginez hasi gara, eta galdetu nahi nizuke zenbateraino garrantzitsuak diren zuen artean batzeko eta egiteko moduak, esperientziak partekatzeko bide ematen dizueten gisa horretako ekimenak. Bai, hola da. Azken batean, guan juntatu ginen oso enpresa desberdinetako pertsonak, ez? Eta, gu azken batean fan ginen, geure esperientzia erakustea. Guk urte asko daramatzagu, gu enpresa nahiko handiaga. Han igual beste erabateko jentea zegoen, baina nik uste denendako dela oso interesgarria. Zatik, partekatzen ditugu geure esperientziak, baikotxe beriak, 2 egon ginean, 3 egon ginean, eta ganbarrakoa zan, kasu praktikoak bine zituen, baina gu geure esperientziak komentatu genuen, eta egia zan, uste oso ondo dago, beti jakitea, entzutea, naiz eta agian zeure situazio espezialean guk esandakoak, aplikazioakoak ez izan, ez? Baina, uste beti ikasten dela, eta jente galdetu zuen, da dut interesante zen zara. Zuzeu, ideia jakinen bat hartuta, atera zinen handik, zerbait nabarmenduko zenuke, entzundakoen hartutik? Nik esan nuke, fanintzan, esan dudan moguan urte asko daramatzagu, filial asko hasi ditugu, eta, esperientzia handia dukagu mundu honetan. Eta beti izan dut, hau egiten da, egin da. Hau da, pausuka, hemen ez da reseta magikorik, hemen egin behar da lana, eguneo, eta geuk 23 filial dauzkagu gutxi gara bera, geure implantaziotan. Eta esan gaunuke, baikotza desberdina izan dela. Egiteko esperientzia eta gauza gana desberdinak izan dira. Eta azken batean, hoxe entzun nuen.
beste norbaitzuen partez, gauzak desberdina diala, esperientzia bakarra baikotza desberdina dela, eta eiten dela, hau da, hasi behar dela, beharra ikusten baldin baduzu hasi, zergatik seguru erroren bat egingo duzu. Akatzen bat egingo duzu seguru, eta gu behola izan da. Gupe ditugu, intentu batzuek, ez zuten ondo urten, gero, eta azken batian, ondo gaude, baina makinatxo bat, intento inda gero. Ez zan, lehengoan ez zian gauzak ondo urten. Ez agunek egin behar. Gatozen Aitor, zuen enpresa hobeto ezagutzera, zer da Ulma Konstrukzionen egiten duzuena, ez zen negozio lerro dituzue? Bueno, gu Ulma Konstrukzionen lehenengo konstrukzion irakurtzen dugu eta ematen du zea garela, eraikuntza enpresa bat, ez gara eraikuntza enpresa bat, hori guk ze egiten dugu, andamio, zimbra eta enkofratuak produzitu eta komertzializatu. Zer da andamio? Andamio daki du zedan. Askotan ikusiko zenuten Ulmako andamia, hori geuk egiten dugu oinatin dana. Enkofratua dira, azken batian, hormigoizko estrukturak egiteko mekanoak. Eta zimbrak dira, estruktura horiek mantentzeko estruktura batzuek. Eta guk hori egiten dugu, eta hori komertzializatu egiten dugu. Eta hori nola komertzializatzen dugun? Bi eratan, bata alkilerrean da bestea salmentetan. Eta hori egiteko, azken batian gu bezeroakin egoten gara, bezeroa era askotako bezeroa duzkagu, baina demagun zea dela, konstruktore bat, eta horra duka estruktura bat, hormigoizko estruktura bat egiteko, zubi bat, edo etxe estruktura bat, hormigoizkoa, eta azken batean, berakin, bere proiektu hori geuregan hartzen dugu, eta ematen diogu soluziorik onena. Bai enkofratu eta bai andami ikuspuntutik. Eta hori egiteko, egia esan, dauzkagu tekniko mordoa, ingeniero mordoa, gu 500 bat ingeniero bat dauzkagu, gure enpresan. Hori aplikazioa lantzen, lan hori egiten, ofertak egiten, estudioak egiten, eta bezeroak azken batean erabiltzen du, guk akordio batera heltzen baldin bagara, ematen diogu material hori, geuk esan diogun eran erabiltzen du, eta gero bueltatzen dugu, hori alkilerren kasuan, beste batzuetan erositzen du. Eta horixe da gure negozioa, salmentak, alkilerrak, baina dauka oso tekniko kutsu handia, eta baita logistika kutsu handia. Azken batean, faten gaienean toki batea, kriston inbertzioa egiten dugu. Zeratik, bezeroek behar dute zerbitzu hori, eta zerbitzu hori azken batean da kapazitate teknikoa eta gero kapazitate logistikoa guk eman behar dugu, soluzio hori, material horiek, eta hor kriston bat dirutza dago egia esan. Eta hoxe da gure negozioa, oso negozio partikularra da, norbetek esango niri dela berrogei urte. Hontaz bizi behar nintzala, egia esan ez nuke inoiz esango, baina bai, hola da, eta negozio politia da, oso politia da. Aipatu duzu, 500 bat ingeniero badirela, zuenean, guztira, zenbat lagun zarete, zenbat lantegi eta non dituzu, Gu gara, gutxi gora bera, 2.400 pertsona, Ulma Konstrukzionen, eta 2.400 horietatik, 1.700 bat filialetan daude, kanpoan, eta 700 bat hemen Espainian, 250 bat Euskal Herrian. Eta nun egiten dugun negozioa, gure merkatu printzipala dira, lehenengo Espainia da, bigarren estatu batuak, estatu batuetako ekialdea, ez gaude beste ekialdea, hiru kokaleku dauzkagu. Hirugarrena da Polonia, Polonian poltsan kotizatzen dugu. Laugarrena da Brasil, eta bosgarrena Italia izango litzateke. Horiek dira hortaz zuen merkatu nagusiak. Horiek dira gure merkatu nagusiak. Eta ze negozio volumen mugitzen duzue? Guk iaz 215 bat milioi egin dituen. 215 milioi euro. Iaz Ulma Konstrukzionen. Eta hortik 124 Espainia da. Eta bestea atzerrian eten dugu.
Tiro, horiek izango lirateke gutxi gora bera gaur egungo egoera laburbiltzen duten datuak. Zein izan da, azken urteotako bilakaera? Zein izan da, zailtasunik handiena edo kontrara, zertan egin duzu egora nagusiki? Bueno, bentaja desente egin dugu. Egia esan guk oso momentu txarra pasatu genuen momentu batean, Espainiako krisisa da, lata, 2008, beratzi, 10, bueno, burbuja inmobiliaria zelako, bete-betean harrapa egin joan. Datu bat, guk 2008an 224 milioi fakturatu bituen Espainian, euro. Handik 6 urtera, 28 fakturatu bituen. Bai, hor ikusten da, ez? Eta horrek markatu izan gaitu. Horrek oso fuerte markatu gaitu, eta, bueno, ez dut esango hilzorian egon gineanik, zatik ez dut uste hola zanik, aurretik internazional ikuspuntutik jalan egin da zitzazegoen, euri eskerrak, hori egiten hasi zutenei, eta, bueno, baina momentu latza pasatu genituen, da arrazkeok pasatu genituen, eta kriston esfortzua ginen genituen, kooperatibako, eta ez bakarrik kooperatibakoak, filialetako behai. Eta, bueno, gutxika gauen bentaja iten nazio, eta ja iritsi ga, baina gutxika kostatu egin zaigu. Kostatu egin zaigu bentaja itea, berriz volumen optimoa hartzea, eta, bueno, urte batzuetan, ja, azkenengo 3 urtetan, esan genezake oso ondo gabiltzala, ja, estabilizatuta, geure posizionamentua lortuta, zeratik, bueno, Espainian jeisteari utzi genionean, Brasil jauzi izan, eta Brasil zan momentu hartan gure merkatu garrantzitsena. Eta gero, bueno, zein dugu, esfortzu handia, estatu batuetan, azteko, baina, bueno, ondo gutxika fanga bentaja iten, da ondo posizionatzen geure marka, eta geure enpresa, eta geure proiektua, eta, bueno, oin esan genezake, estabilizatu gaudela. Ulertzen dute garrantzitsua dela geografikoki dibertsifikatute egotea, ez da? Bai, guk hori oso garbi geneukan. Eta gaina gure negozioan, lehen esan dudan moduan, gu kapital intensibo gara. Bai, guk faten gaien nian toki batea, gu ez gara saltzea faten, gu alkilatzea faten gara, normalian, bai? Eta hor, erakutsi behar duzu kapazitate bat. Kapazitate respuesta, esaten dugu guk erdea, eta horrek esan gura du, kapazitate tekniko eki behar duzula, baina baita logistikoa, baita parkea, eta horiek danak eki behar dituzu, eta oso ondo pentsatu behar duzu. Gu ezin gafan, 30 merkatutara, aukeratu behar duzu merkatua, eta ara fan behar zaan, implantatu behar zaan, eta gero saiatu behar zaan agurotxo zeure tokia bilatzen. Zati gure negozioa txikia da, gu izan gaitezke 3. 4. mundu mailan. Gu liderra toki askotan, eta negozio txikia da. Eta volumena ikuspuntutik txikia da, beraz aguru hartu behar duzu volumena, besteei bentaja iten ez izteko. Eta azken batean, Espainian segertatzen da. Espainian daude obra batzuek, azken aldi honetan, Bernabeu edo Camp Nou geuk egiten ditugu, geure enkofratu egiten da dana. Eta hori egiten dugu, segurutik ez talako beste enpresa bat egongo Espainian hori egiteko kapazadanik. Hau da, ez tekniko ikuspuntutik agian bai, baina ez volumen ikuspuntutik. Hau da, hori behar dute, bihar ekarri niri kristo material pila, ez ezin dugu, bueno, agupai. Eta azken batean horixe da gure bentajariko bat, eta hortxe egiten dugu esportzu ondia posizionatzen, eta horrek esan nahi du, dirutzen handia inbertitzen dugula. Beraz, aukeratu behar ditugu. Diversifikazio hortan, aukeratu behar dugu nora joan, ez da, lehen esaten hasien ezin moguan, salmenta enpresa bat ez, faten nahi eta saldo egiten dut. Ipien ditut 4-5 komertzial da saldo egiten ez. Guk hori ezin dugu. Implantatu behar da, eta geure oferta da zabala eta logistika ikuspuntutik, bezeroak ikusi behar du kapazitatea daukagula. Tira, horiek esan da eta datorrenari begira jarrita nolako urteak aurre ikusten dituzue? Bueno, betik moduan, esperantza handiakin. Seguru mehatxuak etorriko diala, ontxe bizitzen ari gana, ez, gola da. Baina azken batean beti esaten duguna, gu ez gaude, guk behar duguna da, enpresa eta proiektua gertatu
holako momentutan bizi izan dadin. Zeratik, egia esan, hola diabetik. Gaur Trump zan da, atzo Ukraineko gerra zan, aurretik pandemia izan zan, aurretik ez dakize izan zan. Beraz, azken batean gu flexibleak izan beharra, flexibleak, proiektua aguro mugitu behar da, agilak izan beharra, eta hauxe da gure erronka, ez? Hortako etxe preparatzea, eta uste, bastante gertu gaudela. Beraz, optimismoak ikusten ditut. Baikortasunez. Baikortasunez. Trump, aipatu duzu, eta injustu ere, arki altzairuari eta aluminioari ezarritako 125ko mugazergak sartu dira, indarrean, nola ikusten duzu hori? Bueno, guri, egia esan, kalte bat, badago, hau da guk hortik sufritu genezake, bai. Ezatik gure materialek, bai, 125ko mugazerra dauzkate, ja. Egia esan, geure produktuarekiko, ez daukagu horren besterainoko preokupaziorik. Bai daukagu, Estatu Batuetan obra gelditu daitezen bilur bat. Eta bilur hori nundi dator, egia esan, material asko importatzen du Estatu Batuak eraikuntza munduan, eta enkofratua gauza txiki bada. Azken batean guk obra bateko, 100ko, 2ko, 3ko izango da. Baina beste gauza denak egin berdinen garestitzen baldin badia, horrek esan nahi du obrak gelditza egingo dutela. Zatik, obrak oindela urte bete edo 2 urte itxizian obrak, oin 125ko sobrekostua baldin badukate, horrek esan gura du arrazoak etorri ditezkela. Beraz, hor badaukagu mehatxu bat, eta ikusiko dugu, haber zela gestionatzen dana, haber zer mugitzen dan, da haber zer gertatzen dan. Eta Europako batzordeak ere iragarri du ez da, AEB-en kontrako mugazergak ezarriko dituela, 26 milioi euroko inbertsio iragarri du horretarako, eta apirilean jarri asmo lituzke indarrean. Erantzun egokia, iruditzen zaizue? Egia esan, ez dakit. Nik uste Trump beak hasi dau, gatazka hau, eta ematen du erantzuna hori izan behar dela. Guri ez zaigu gustatzen olako aldaketak, egia esan ez ezkigu bate gustatzen, zatik da, arauak apurtzea, arauak guk inbertsioak inditu arau jakin batzuetan, eta berehala egun batetik bestea gauzak aldatu egiten dira. Ez dakit hori dan erantzun aproposa, baina ematen du beste hizkuntzaik ez dutela ulertzen. Trump eta bere taldeak, beraz, demagun baietz, ez dakit. Nore du dauzkat, baina. Haber negoziazio badan dana. Nik horren espero, nik hori espero dut. Azken batean, ez da dira, ez daitezela gauza hauetan gauzatu, epe luzera begira. Izan daitezela negoziazio ikuspuntutik aportazio batzu. Mugazergak dira momentuz, kasu batzuetan indarrean sartuta dagoeneko, sartzear beste batzuk. Hori ezpada, zer uste duzu egin daitekeela esate baterako Europako batzordetik, pixka bat Estatu Batuetatik datorren mehatxu ere zein den ikuserik? Egia esan ez dakit. Segurutik hoize da, egin leikeen gauza bakarra. Politika, esaten dute batzuek, ez matoi politika hontan, azken batean zeue matoi bilakatu, eta esan, parekatu ditzagun hemen minak. Demagun, pentsatu daigun ondo egiten dutela gure politikoek, eta, dana eserrean gelditzen dan, edo bentsa parekatuta gelditzen dan, ez gaitzesan gu damifikatu bakarrak izan hemen. Eta bien bitartean, egoera hau indarrean den bitartean, aipatu dugu salmenta, zuen kasuan nagusiki alokairua zenion, Ulma konstrukzionek izan dezake nola baiteko arazorik, zailtasunik, hornikuntza aldetik? Ez dugu, ez guk produktuak gehienak isak danak, garrantzitsuenak oinatin ekoizten ditugu. Hau da, gure fabrika, gure lantegi oinatin dau. Beraz, hor ez dugu ikusten. Ez ditugu gauzak Estatu Batuetek importatzen, eta beraz, hornikuntza ikuspuntutik ez dut uste guk arrazoik epe motzean. Bentsat gero nor daki, honek,
ze ondorio dakartzan, baina ez dut ikusten nik hornikuntza ikuspuntutik. Salmenta ikuspuntutik, bueno, alkilerra nola ematen dugun guk, hor malguagoa ga. Oda, alkilerrean zuk zeure kostoak diluitu egin zenezake. Eta gero beste asuntoa dago, oso ikuspuntutik, garrantzitsua, guk nola alkilerrari ematen diogun parte garrantzitsuena, guk kriston inbertsioa inda daukagu estatu batuetan. Hau da, gure importazioak azkenengo 25 urtetan inda daude. Eta gukan kriston parkea daukagu eta horrekin fakturatzen dugu. Beraz, ikusten dugu eragin txikia eduki dezakela ikuspuntu hortatik. Bego beste gauza bada, lehen esan dudan moduan, obra gelditzen baldin badia, zatik ez bakarrik mugazerrengatik. Estatu batuetan oin beste arazo handi badao immigrazioarekin. Zatik hor, papelik ez dauzkatenak, eta behar dituztela, eta holako lana askok eta asko papelik ez dauzkatenak egiten dute. Beraz, jente horiek entzen baldin baduten norkin behar duan lana. Eta eraikuntza puntutik oso garrantzitsua da. Beraz, mehatxu asko daude estatu batuei dagokionez. Gero, egia esan, gero, mugazergak eta ikusten ari gara, beste efektu asko dauzkatela, ez? Baina, bueno, guk epe motzean horiek ikusten ditugu. Zeintzu dira nazioartean lehiakorrak izateko gakoak? Bueno, segun eta ze negozioetan. Gure negozioan komentatu dut, gure negozioa oso partikularra da, dana dia partikularrak, negozio dana dia partikularrak, baina geureak, hoize duka, noski guk geure produktua garatzen dugu, hori hola da, guk ez dugu kopiatzen, guk geure produktua garatu egiten dugu, hortarako 3 eta 5, 3 eta 10 bat ingeniero dauzkagu oinatin, produktua garatzen, mantentzen, ekoiztu egiten dugu, eta hori be garrantzitsua da, hau da, soluzio berriak eta atzen, guk hor kriston esfortzu egiten dugu, digitalizazio ikuspuntutik, gauza asko garatzen dugu, soluzioak, efizienteak izan daitezan gure produktuen aplikazioa, sostenibilidade ikuspuntutik kriston lan egiten ari gara, zatik azken batean gauza asko egiten dugu, oso txarraga saltzen, baina izugarri gauza asko egiten dugu. Eta, bueno, horbe lanean gabiltza, jentea talentoa dala eta bueno, horbe kriston lan egiten ari gara, zatik azken batean kooperatiba ga, hemen oinatin kooperatiba ga, baina, bueno, 1.600 pertsona dauzkagu kooperatiba estan tokian. Beraz, jente hori be, kabida eman behar dugu, gero proiektuan, da sentitu behar dute eurena dala, azken batean. Bueno, gauza horiek danak, nire ikuspuntutik oso garrantzitsua dira. Kompetitibidade, lehiakortasun ikuspuntutik, gauza horiei danoi, bultza bat ematea. Bat egin da, ez da... Eta kompetentzia gehien egiten dizuena da? Guri kompetentzia gehien, gure kompetidorea zintzu dira? Alemanak dira, gure kompetidoreak, handienak, ez dut izenik esan behar. Baina horiek dira liderrak, alemanak, austriakoak, hor daude, horiek biak dira. Eta gu, hirugarrena laugarrena dira, mundu mailan. Así que, bueno, dauzkagu hemen enpresa liderrak eta liderra da. Gauden merkatu danetan, posizio oso aurrean gaude, eta askotan liderra da. Eraikuntza sektorea, abiadura hartzen dabil azken hilabeteetan, zein da egoera uneotan? Bueno, guk esan genezake abiadura segun eta nun. Iaz Espainian, bai, Espainian eraikuntza ondo dabil, hori esan genezake, eta guk ikusten dugu, sentitzen dugu, somatzen dugu. Baina segun eta nun, Ego Ameriketan be bai, Ego Ameriketan be eraikuntza nahiko ondo joan zen, iaz, baina adibidez estatu batuetan ez. Estatu batuetan eraikuntza iaz bastante txepelibide izan. Eta ez bakarrik estatu batuetan, Alemanian adibidez, gu Alemanian gaude, gu gara Alemanian dagoen ez ekoizle aleman bakarra, gure ofertan daukaguna, gu Ulma, konstruzion. Eta Alemanian be, iaz oso urte gogorra izan zen. Beraz, segun eta nun, Asian ez gaude, Indian gaude bakarrik, ez daukagu posizionamentu gonda, beraz, ez daukagu feeling hori, baina bai, han konstruzioa
eraikuntza, atope dabil. Eta obra zibilean, eraikinetan, zertan dago mugimendu gehien, edo hori ere kasuan kasu? Hori ere kasuan kasu, baina Espainian ezagun nuke gehien bat edifikazioa dela. Etxebizitzak, hor dago, mugimendu handiena obra zibilean beba dago, eta gero, edifikazio ez residentziala esaten duguna, eta obra singularrak, Camp Nou, komentatu da moduan Santiago Bernabéu, eta hauek, ia danok egiten ditugu gero materialakin, eta horbe mugida handia dago, Mallorcako zea, eta asko, nahiko Espainian mugimendu nahiko desentea dago, eraikuntza ikuspuntutik. Eta eskulan falta arazo da? Bai, arazo da, arazo nahiko serioa da. Etorkizunari begira, eskulan falta eraikuntza munduan esan gura dute. Bai, ez dago zea kualifikaturik ez dago. Eta, bai, hor somatzen da, mehatxu handi bat eraikuntza mundua daukana. Zeratik, asko kostatzen omen da jentea eraikuntzara erakartzea, oso, ondara gutxi hitz egiten genuen, oso mundu gogorra da, azken batean kanpoan lan egiten duzu, euri egiten duenean buztiteza, hotza egiten duenean, bero egiten duenean, bero daukazu, eta oso zea hostila da, eta bai, agenteak nahiago du beste, gero egia esan iraganean oso prentza txarra eduki du, eraikuntza munduak, bat Espainian da, eta, bai, eskulana erakartzea komplikazio bat omen da, eta, ara eta guztiz obrak egiten dira, eta horretxeatik esaten dute, zemat eta industrializatuagoa egon eraikuntza mundua, hobe, eta gupe hor, geure aportazio egiten dugu. Azken batean, sistemak izan daitezela samurragoak, agurago montatzen dianak, efizienteagoak, eta, gupe hor, geure aportazioa egiten dugu. Ale dintzen gara, bintzat, eta guztiz egiten dugula. Tira, Ulma konstrukzioni buruz hitz egin dugu orain arte, azken minutuak Ulma taldeari eskainiko dizkiogu, Aitor. Nola itxi zuen taldeak 2024 urtea eta nola begiratzen dio 2025-ari? Iazko urtea oso ondo itxi genuen, 1.150 milioi fakturazio, 5.600 pertsona, eta horietatik 3.000 bat hemen, Euskal Herrian. Evoluzioa ona da, aurtengo 2025ko espektatiba ona dauzkagu, eta esan genezake, ondo, egia esan grupa ondo doala. Ia negoziotana gaina oso ondo gabiltza, eta itxura ona dauka, etorkizunak, gero mehatxua dauzkagu, baina itxura ona dauka, gaina promozio ikuspuntutik gabiltza, gauza berriak eta batzen, eta oin adimen artifiziala eta ingenieritza alor batzuekin juntatuta, Ulma Medical Technologies proiektua etara dugu, gauzatu da, bezera dauzka, eta horrekin segiten gabiltza, gauza bitxia da medikuntza mundurako, diagnostikoak egiteko, dermatologia eta oftalmologia ikuspuntutik, diagnostikoak egiteko makina bat garatu dugu. Inteligentzia artifizialakin, imagina mordo batekin, azken batian irisean argazkiaretara, eta horrekin diagnostikoak egiteko, gaixotasun batzuei buruz. Eta hori, azken batian efizientzia ikuspuntutik, medikuntza munduan aurrerapen handi bat. Eta egia esan, horbe, pauso egiten ari gara, eta... Sektore berri bat, taldearentzako. Bai, hori izango litzateke kooperatiba berri bat, txegabiltza, eta ja bezero dauzka. Ja ez da proiektua zen, da bezero dauzka, eta ikusten dugu, etorkizunera begira, proiektu oso politia dela. Eta hori azkenengo 2-4 urtetan garatu dugu. Eta horrek non izango du, toki fisikoa? Toki fisikoa oinaten izango du. Hau da, guk danok dauzkagu hor, Ulma taldea denez, geure matriziak oinatzen daude. Eta noizko?
Bueno, hori ikusiko dugu, baina ja, matriza badau, oinatin dau, bere eraikuntza ez dau, grupoan barruan dau, baina han gabiltza, eta jente mordoska dauka lanean, ja, proiektu bizi bada, ja. Tira, Aitor Aiastuen agortu zaigu denboraz, beraz, eskertzen dizugu, gurera etorri izana eta hurrengo batera arte. Eskerrik asko, zuei.